Egunon ongi etorri magazinera gaur hortzeguna apirilaren 21. Imanol Carrera Nafarroako Lab sindikatuko bozeramailearekin egonen gara lan istripuez solasean, baino has gaitezen lehenik betiko edukiak ikusten. Efemerideekin hasiko gara. Apirilaren 21 zen, baina 1483an. Luzenako bataian, Kordoban Boabdil, Granadako erresumako erregea hartu zuten preso. Apirilaren 21 ere, baina 1731an Daniel Defoe, britainiar idazlea, hil zen. Eta 1919an Rosario Dinamitera, benetan Rosario Sánchez Moraren ez izena, Villarejo de Salvasen jaio zen. Espainiako Gerra Zibilean borrokatu zuen miliziano bat izan zen. Miguel Hernándezzen poema batek eman zion ospea bere errepublikaren alde egin zuen lanari, Rosario Dinamitera. Eta azkenik, 1971ko apirilaren 22an, Francisco Duvalier, diktadore haitiarra hil zen. Eta orain, lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur apirilaren 21 da osteguna, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroak 87ko okupazio izan du landa ostatuetan aste zainduan, estatuko batez besteko, baina 17 gehiago. Koronavirus kasuen intzidentzia egonkortu egin da maskarak erabiltzeko derrigortasunak kendu aurreko astean. Iruñak lanbide heziketako zentro berri bat izango du industria sarean berrikuntza proiektua bultzatzeko. Ukrainiako larrialdietarako arreta zentroa, gerra garaian laguntza eta erantzunak ematen dituen bulegoa. Doneiakoe bidea egiten ari zen erromes ipar amerikar bat erreskatatu dute asteazken honetan izan dorreko aterpen, horreagatik gertu. Nafarroko Unibertsitate Publikoek 15 titulu propio berri eskainiko ditu 2022-2023 ikasturterako. Sandu Zelaia auzoak bere jatorri eta historia gogoratzen ditu argazki erakusketa baten bidez. 1957 eta 2000 arteko 133 irudirekin. Martikok Talentos Martiko lehiaketaren 3. edizio atera du, lehiaketa gastronomikoa lanean ari diren sukaldari gaztei zuzenduta dago. Nafarroko dantza garaikidea programazioaren barne Jerma dantza ikuskizuna apirilaren 22an Zizur Nagusiko kulturretxean arratsaldeko 8:00. 11.000 lagun baino gehiago izango dira Fito Fitipaldisen kontzertuan larunbat honetan Arenan. Thierry Bizkari, abeslari eta musikariak muda proiektu personala taularatuko du igandean Elizondoko Arizkunenea kulturretxeko sabaian. Pasa gaitezen agenda ikustera. Ostiralean apirilaren 22an, Iruña herria Jamaika Clash kontzertua. 7:00 izanen da Aitzina tabernan. Apirilak 23 larun batean, nazioarteko liburu azoka, goizeko 11:00 Carlos Hirugarrena etorbidean, Iruñean. Apirilak 24an, igandean, Mise edo Maiz, kontzertua izanen da Labagunean. 12:00 izanen da. Ahoa Laba eta Zu Mendi, kontzertu solasaldiak izena jarri diote ekitaldiari. Apirilaren 29 arte, Txantrako liburutegi publikoan erakusketa egonen da liburutegian. Denboraren kapsulak liburuetan aurkitutako objektuak, Ana Liluren eskutik. Maiatzaren 8 arte Milagrosako Zibiboxen, eskuz esku, kodo kon kodo, Hegoalde ikastolako ikasleen artelanen erakusketa egonen da ikasgai. Eta maiatzaren 12 arte, Iturramako Zibiboxen, irakurketa taldeak egonen dira, irakurketa errazteko talde gisa. Ikus ditzagun orain egunkarien azalak. Diario de Noticiasekin hasiko gara beti bezala. Honakoa nabarmendu dute lerroburu nagusiaren bidez. Nafarroak hazkunde eta enplegu aurre ikuspenak mantentzen ditu.
Ukrainiako eta energiaren gorakada gora bera. Gobernuak berretsi du barne produktu gordina 8% handituko dela aurten. Turismoa eta ostalaritza apirilean suspertu dira. Argazki nagusian Osasuna eta Real Madrilen arteko lehiako argazkia. Pundonor etzen aski izan, jarri diote izenburu. Osasuna duintasunez erori zen Real Madrid handi baten aurrean, 1-3. Gaurko egunkarian beste hainbat lerroburu txikiere argitaratu dituzte Diario de Notiziasen. Landa turismoa Nafarroan, 87% okupazio tasarekin aste santuan. Iruñeak Industria 4.0rako FP berria izanen du 2028erako. Dagoeneko, 8 dira atxilotuak matxetazoka gazte bat erailtzen saiatzeagatik. Sánchezen sozioek espioitzari buruzko komisio bat eskatzen dute. Eta azken lerroburuan, ziurgabetasuna eta zuhurtzia, barruan maskarak eramateko bete beharrik gabeko lehen egunean. Diario de Navarrara pasako gara orain. Nafarroak maskaren amaiera estreinatu du ospitalaratzeak igotzen diren bitartean, horixe da lerroburu nagusian jarri dutena. Hiritar askok uko egin diote musukoak barrualdeetan kentzeari. Argazki handi batean berriz, Osasuna Real Madrilen partiduko momentu bat eta letra handietan Madrilek bere legea inposatu du. Beste lerroburu batzuetan, Iruñak FP berri bat izanen du 2028-26erako. Gara egunkariarekin goazen. Lerroburu nagusian, disidentziaren aurkako unitate bat egonen litzateke espioitzaren atzean. CNI-ri buruz dagoen informazio urria kontuan hartuta, espioitza konstituzioaren printzipio kodeen defentsarako unitateari egokituko litzaioke. Independentismoaren aurkako ekintzei legezkotasun itxura emateaz arduratzen baita. Otegik ohartarazi du estatu sakona ez dela geldituko. Bertzalde Nerea Txapartegi errepresaliatuaren hitzak agertu dituzte. Torturaren zauriak ezin dira itxi, errekonozimendurik gabe. Macron eta Le Pen argazki handi batean, erronka globalen eta bizitza errealaren arteko buruz burukoa. Eta bertze lerroburu batean, 73,5 milioirekin Amerikak munduko migranten laurdena hartzen ditu. Eta azken lerroburuan, Ukraina. Azovstal errenditzea lortu nahi du Errusiak. Eta berrian zer berri, argazki nagusian Ukrainaren familiarrak, Bilboko zubi batean. Babes herritik jaioterrira laguntzen. Ukrainiako gerratik iesi Euskal Herrira etorri diren zenbait emakumek Ukraina SOS elkartearekin bat egin dute. Laguntza praktikoa eman nahi diote herrialdeari. Bertze argazki batean, Arantxa Urreta Bizkaia. Bizitza bukatzeko toki bat jarri dute izenburuan. Arantxa Urreta Bizkaiak azken etxea novela aurkeztu du. Azken urteak igarotzeko etxe bila dabil protagonista. Bertze lerroburu batean, sindikatuek greba deitu dute Arabako metalgintzan maiatzaren 18erako, 24erako eta 26erako. Eta azkenik betiko moduan Euskal Herria irratia. Berri nagusian Osasuna Real Madrilen partida izpide. ATP-ko lanona ez da nahikoa izan. Osasunak ezin izan du Real Madrid mendean hartu. Zuriak izan ziren nagusi, baina Sergio Herrerak 2 penalti geldituta ilusioa piztu mantendu zuen. Bertzetik, Ondasunen banaketa hirukoitza eskatuko du LAB sindikatuak maiatzaren batean. Lan eskubideen defentsan eta aldarrikapenean urteroko eta ezinbesteko hitzordua du maiatzaren lehena, eta aurten LAB sindikatuak altxa egin dezagun posible leloa hautatu du. 8 mobilizazio dei luzatu ditu egun horretarako LABek, zaintza lanen, enpleguaren eta ondasunen banaketa orekatua eskatzeko. Abertzaleen sindikatuak beraz, banaketa hirukoitz hori izango du oinarri langileriaren nazioarteko egunean. Honekin batera, eredu ekonomikoaren aldaketa eskatuta. Azkenik, Iruñerriko gazte bat espetxeratu dute groominga egoitzita. Sare sozialetako hainbat perfilen bidez, hainbat emakume adingaberekin jarri zen harremanetan, haiekin sexu harremana izaten saiatzeko.
Eta ikus dezagun gaur eta biharko eguraldia. Gaur, osteguna, orduek aurrera egin ala, atertzera egingo du. Eguna euritan hasiko dugu, batez ere Kantauri isurialdean eta bereziki ekialdean. Baina egunak aurrera egin ahala eta mendebaldetik ekialdera atertzera egingo du eta ostarteak irekiko dira, batez ere arratsaldetik aurrera. Oraindik ipar mendebaldeko haizea bizi dabil, baina baretuz joango da eta arratsalde gau partean ekialdera edo hego ekialdera egingo du. Temperatura maksimoak bazperakoak baino altuagoak izango dira. Ostiralean hego haizea ibiliko da eta temperatura igo egingo da. Hegoaldeko eta hego ekialdeko haizea harrotuz joango da eta temperatura igoerak lagunduko du. Kantauri isurialdean maksimoak 18-20 gradura hurbilduko dira eta hegoaldeko hainbat lekutan zertxobait baxuagoak izango dira. Egunaren lehen partean hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira. Baina arratsaldetik aurrera ezegonkortzea egingo da. Zaparrada batzuk bota ditzake, batez ere barnealdean, eta trumoitsuak izan daitezke. Eta gaur goizean erran bezala, Imanol Karrera Nafarroko labeko bozeramailearekin gaude. Egun hon, Imanol. Egun hon guztioi. Lan istripuen harira, solasteko etorri da Imanol, bain zuzen ere, aste zaindua baino lehen, aurkeztu zen utelako labek eta sindikatu batzuek txosten bat, lan istripuen egoeraren inguruan, eta hain zuzen ere, txostena atera zenuten, argitaratu zenuten, egunean bertan bi hildako egon ziren, ez? Euskal Herrian. Imanol, nola dago lan istripuen egoera? Areagotu egin dira, zenbat hildako ditugu Euskal Herrian? Esan behar dugu egoera larria dela eta aurkeztu genuen txostenaren arabera lan ez beharren tasak gora egin du eta esan dezakegu 16,7 igo dela pasaden urtean. Nik uste dut badela igoera nabarmena eta honek argi erakusten digu lan osasuna lehentasunezko ildo bat izan behar dela lan munduan sindikalgintzatik, eta gero horrekin batera badugu beste datu bat, eta da pasaden urtean 78 langile hil zirela lan istripuetan prekarietatearen ondorioz, eta ikusten duguna da datu hori erabat kezkagarria dela, eta horrekin batera ere beste datu bat, eta da aurten momentuz 20 langile hil direla lan istripuetan Euskal Herrian eta horietako 3 Nafarroan. Imanol, aipatu duzu prekarietatea, zein izaten dire lan istripuen eta lan ez beharren kausa nagusiak? Prekarietatea pentsatzen dut. Prekarietatea dago erabat lotuta datu hauekin, jarriko dut beste adibide bat, aurten 20 langile hil dira Euskal Herrian lan istripuetan eta horietatik 7 eraikuntzan. 7 lan istripu hilgarri horiek aztertzen baldin baditugu, ikusten duguna da horren atzean erorketak daudela eta makinariarekin harrapaketak. Honek erakusten diguna da, honen atzean zer dagoela, erorketen atzean dagoena da presio bat ahalik eta gehien lan egiteko, erritmo handian, segurtasunik gabe, eta makinariarekin berdina gertatzen da. Ez daude beharrezkoak diren formakuntzak eta neurriak halako makinak erabiltzeko, eta ritmoaren ondorioz ere makina horien erabilpena utxune batzuk ditu segurtasunari dagokionez. Orduan, argi eta garbi ikusten da adibide honekin, prekarietatea erabat ezarrita dagoela gure jardueran, lan askotan, eta hain zuzen ere horretan jarri behar dugula fokua benetan segurtasuna ezartzeko lan prekariotan. Pentsatzen dut prekarietateak ere eragiten duela segurtasun baldintzetan, ezakit adibidez ekipoetan eta ez direla hartzen inbertzen neurri, horrek kostuak dituelako eta enpresariak nahiago izango dutelako momentu batean alde neurrian hortik murriztu. Hori da, ikusten dena da, enpresarien aldetik ez dagoela inolako borondaterik segurtasunean baliabideak jartzeko, inbertsioak egiteko, eta
Horrekin batera ikusten duguna da, administrazioaren aldetik ez dagoela inolako borondaterik termino horietan patronala eta enpresariak interpelatzeko, ez? Benetan baliabideak ezartzeko eta beharrezkoak diren neurri guzti horiek hartzeko, no? Eta hori da ikusten duguna egunerokotasunean, ez? Urrats bat eman behar da baliabide horietan errekurtsoak jartzeko eta pandemiak honi dagokionez ere adibide bat utzi zigun, ez? Pandemia garaian denok etxean konfinatuak geundenean prebentzio zerbitzuak enpresetan ertetara jo zuten. Hau da, erabat beharrezkoak zirenean etxean geratu ziren. Bere funtzioetatik alde egin zuten. Zergatik, ez zela bidezkoa eta beraiek orain arte ateratzen zuten etekin horiek ezin zutelako hartu. Aldiz, txertoak etorri zirenean, beraiek eskaini zuten beraien buruak txertoen kudeaketa egiteko. Horrekin zer ikusten genuen? Benetan dirua tartean zegoenean, bai prest zeudela horrelako lanketa egiteko. Eta argi ikusten da, beraien logika termino ekonomikoetan neurtzen dela eta ez aldiz lan osasunaren terminoetan, eta horrek arriskuan jartzen ditu langileon bizitzak. Claro, enpresariek ere pentsatzen dut batez ere eraikuntza arlokarrak erranen dute, alde batetik, obreroek, langilek, ez dutela kasu gehiegi egiten, ez dituztela jartzen kaskoak ez dakiz zer, ez? Eta horraiek ezin dutela onditzerran, eta beraz, langileen errua dela batean, eta gainera, arriskua izateagatik ere plus bat kobratzen dutela, ez? Pentsatzen dut modu horretan defendituko dela enpresa gizonak. Bai, hori da enpresarien errelatua, eta nik askotan esaten dut hori faltsua dela, ez? Lehenik eta behin aipatu bezala enpresarien aldetik erabateko presioa dagoela. Eta bai, askotan esaten da, langile horrek erabaki du kaskoa ez jartzea. Baina erabaki horren atzean dagoena da, lan pilo bat aurrera atera behar duela eta erritmoa handian, ez? Orduan, noski dela, kasu horretan nahi baldin bada, langilearen erabaki bat, baina erabat lotuta dago enpresarien aldetik ezartzen den presio horrekin, ez? Eta gero bestela, errelatu honi dagokionez bestelako argudio bat ematen dute esaten du. Hori egia baldin bada, langile batek ez badu fitxatzen, enpresaren aldetik neurriak hartzen dira, ez? Esateko, fitxatu behar duzula eta ez baduzu egiten, santzioak jartzen dira. Nik ez dut esaten santzioak jartzen behar direnik, baina bai, enpresarien aldetik nahi dutenean, beharrezkoak diren erabakiak hartzen dituztela. Behar diren gauzetarako. Kaskoa ezartzeko langile bati ez dute arreta jartzen edo ez dute bestelako gaiekin hartzen dituzten neurriak. Orduan, nik uste dut erabat faltsua dela enpresarien aldetik ezartzen den errelato hori, eta gainera, errelato hori langileen artean zabaltzen denean gure kontrakoa da. Benetan arreta jarri behar dugu, beharrezkoak diren neurri horietan, enpresarien aldetik duten ardura horietan, eta ez aldiz gure artean elkar mokoka ibiltzea halako kontuekin. Agian ere ez dire lan istripuak, baina nahiko hurbil dago, segurazki prekarietate horrek eta jendartearen azelerazioak ekarri duela, ez bakarrik lan istripu, baizik eta gaixotasunak, ez? Pentsatzen dut, lan arloan estresa eta depresioak eta halako arazo mentalen tasa handitu izan dela, ez? Azken urteetan, eta hor ere badagoela zer aldarrikatu edo zer salatu, ezta? Hori da, laneko gaixotasunekin ere lanketa berezi bat egiten dugu sindikatuetatik, askotan instituzioek ez dituztelako aintzat hartzen, ez? Eta askotan ere mutuen aldetik zailtasunak daudelako laneko gaitasunak izaera horrekin aintzat hartzeko, ez? Eta askotan esaten digutena da, hori ez dela laneko gaixotasun bat, eta osasun etxera joan behar zarela, gaixotasun arrunt bat izango balitze bezala, no? Hau da ere erabaki politiko bat, enpresarien aldetik, mutuen aldetik dagoen jarrera bat, lan munduan ematen diren gaixotasun horiek ezkutatzeko, amiantorekin ere ikusi dugu, orain arte ez zuten aintzat hartzen, eta
epaitegietan ere egin dugun borrokari esker, arrazoia eman digute eta hainbat kasuetan onartu da gaixotasun hori, amiantorekin lotutako den gaixotasun batzuk lanekoak direla eta horrela aintzat hartu behar direla, aurten horrelako 12 kasu izan ditugu. Orduan, nik uste dut ere fokoa gaixotasun horietan jarri behar ditugula, lan mundua aldatu delako eta gaixotasun horiek pisu handia hartzen ari delako gure osasunean. Orduan, bada ere puntu bat arreta jartzeko. Eta ere gazteetan, gainera, zer egiten ari duen zerbait, ezakit depresioaren kontu honek, estresak gazteetan mintzat handitzari du eragiten. Hori da, gazteek inkluso erritmoarekin erabat lotuta dago, baina gero ere zenolako presioa jasotzen duten, aurrera eraman behar duten lana betetzeko, eta azken finean erabat lotuta dagoela horrekin zure etorkizuna enpresa horretan bertan, zure kontratua alde baterakoa da, eta ez baduzu enpresariek esaten duten guztia betetzen, agian ez dituzu aukerarik izango zure kontratua luzatzeko edo berritzeko. Orduan, ikusten dena da dena sistema oso bat, non prekarietatearen zirkulo horretan sartuta zaude, eta eragina dauka ekonomikoki, baina ere osasunari dagokionez, eta hori oso adierazgarria da. Eta pentsatzen du zirkulo horretan, aipatu duzun bertze gakoetako bat direla mutuak, Hain zuzen ere, seguroak, enpresa pribatuak izaten direlako haunitzetan, eta pentsatzen du salatuko duzuela, batzutan badirela hor interesak, Segurazki ere, enpresa pribatuek, baituzte ez dakit beren akordioak edo beren tratuak, mutuekin, eta segurazki mutuek izango dire konservadoreagoak, pentsatzen dut, langileen aldekoak, baino ez dakit ala den. Baina segurazki retizenteak, handitzetan. Horrela da, aipatutako zirkulo edo sistema horren zutabe nagusia mutuak dira, kanpoko prebentzio zerbitzuak. Eta nik esango nuke, frankismo garaitik datorren sistema bat dela, frankismo garaian ezarri ziren mutuak, eta oraindik ere sistema hori mantentzen da Espainiar estatuan. Aldiz, egiten baldin badugu alderaketa bat Europako herrialde batzuekin, ikusten duguna da sistema hori ez dela existitzen. Horregatik, Lab sindikatutik askotan aldarrikatzen duguna da mutuak eta prebentzio zerbitzuak publifikatu egin behar direla. Eta horren atzean administrazio publikoa egon behar dela ziurtatzeko interes kolektiboa, interes ekonomikoen gainetik. Hortaz ikusten duguna mutuekin da hori, enpresak ordaintzen diela, enpresak kontratatutako zerbitzu bat delako, eta ikusten duguna da beti hartuko dituzten erabaki guztiak enpresarien mesedetan hartuko direla, eta gero aipatu bezala beraien funtzioak logika ekonomiko batan sartzen dutela, eta bideragarria ez denean beraien ekintza ez dute zuzenean egiten, pandemian aipatu bezala egin zuten moduan. Orduan nik uste dut hau iraingarria dela, onartezina dela halako sistema bat babestea, eta kontrako norabidean ikusten ari garena da, gero eta botere gehiago dutela gure gaixotasunen inguruan kontrola egiteko, jarraipena egiteko, eta gure alta eta gure bajak kontrolatzeko, pandemia garaian osasun sistema publikoa gaindituta egon delako. Orduan, nik uste dut oraindik ere mutuei dagokionez badugula zeregin handia eta borroka handia. Elementu positibo aipatzeko eta honekin amaitzeko esango nuke urratsak eman direla eta hainbat enpresetan Laben ekimenez lortu duguna da langileen artean adostea eta enpresari eskatzea mutuatik osasun sistema publikora pasatzera. Badaude horren adibide batzuk eta hori da Lab sindikatutik garatzen ari garen bidea urrats praktikoak emateko egungo sistematik beste eredu batera pasatzeko. Hain zuzen ere aldatu den bertze gauzetako bat, aipatu duzu sindikalizazioa, eta da azken urteetan eman dela sindikalizazio tasaren beherakada bat, Segurazki ere lotua, gero sartuko gara horretan, lanaren arloa aldatu dela, leheno industria zen nagusia, eta hor bazagoen sozializazio modu bat, sindikalgintzarekin orain terziarizatuago da, eta sindikalgintza jaitsi da, bertze arrazoien artean.
kualifikatuta ez egoteak ere eragiten du prekarizazio honetan eta lan baldintzen arriskuan eta lan istripuetan eragiten du hortan ere. Bai, erabateko eragina dauka, eta nik uste dut oso beharrezkoa da lan munduan antolatuta egotea, sindikatu batean afiliatua egotea, guretzat hobeto laben, baina beti esaten dut sindikalgintza erabat beharrezkoa dela, sindikatuak beharrezkoa garela jendearen osasuna ziurtatzeko, jendearen lan baldintzak ziurtatzeko. Orduan, bai, ematen baldin bada, alde horretatik desafiliazio bat eragina zuzena dauka, langileon eskubideetan, benetan ezagutzeko gure eskubideak tresna garrantzitsua gara, eta guk lan handia egiten dugu perspektiba horretatik. Orduan, ezinbestekoa da antolatuta egotea eta gure eskubideak aldarrikatzea enpresetan, eta horretarako erabat ezinbestekoa gara sindikatuok. Nik askotan esaten du eta aipatzen da, Euskal Herrian sindikatuekiko atxikimendu handia da, beste Europako herrialdekin alderatuta kontzientzia handia dugu, eta hori bada urteetan egin diren borrokei esker, baina bai egia da ere elkarrizketa sozialean oinarritzen diren komisiones eta UGT sindikatuen beherakada bat. Nafarroan ez dute ordezkatzen gehiengo sindikal bat, hori berri ona da sindikalgintza borrokalariarentzat, eta nik uste dut hori izan behar dela bide, indartu behar dugu sindikalgintza alternatiba ordezkatzen duen LAB eta bestelako sindikatuak eragiteko enpresetan eta benetan urratsak emateko. Eta Komisiones Obreras eta UGTen aldetik ikusten duguna da, beraien jarduera lotzen dutela elkarrizketa sozialarekin, eta jarriko dute adibide bat, enplegu planak 1.000 milioi euro baino gehiago jasotzen du prebentzioko herrialde ordezkaria berreskuratzeko, eta horrek suposatzen du instituto publikoak egin beharrean Komisiones Obreras UGT eta patronalak adostiko dituztela enpresa batzuetan bisita batzuk prebentzioaren ikuspuntutik, baina gu horrekin ez gaude ados. Bisita horiek egin alizateko baimena eskatu behar diozula enpresariari, zeni, orduan berak bere borondataren arabera emango dizu edo ez baimena enpresa horretan bisita hori egiteko, eta gero beste alde batetik instituto publikoari bisita horiek egitea 500 euro kostatzen zaizkio, eta aldiz Komisiones eta UGT sindikatuek egiten baldin badute 3.000 euro kostatzen digu gizarte osoari. Hor ikusten da zeintzuk diren momentu honetan mahaiaren gainean dauden eredu ezberdinak. Elkarrizketa sozialean oinarritzen dena eta eraginkorra ez dena, edo benetan errotik urratsak planteatzen dituena egungo logikatik aldentzeko eta beste eredu batera pasatzeko. Ez dakit, Imanol, agian saio ikusten ari den enpresari txiki batek, pentsatuko du, nik ulertzen dut prebentzioarena eta neurriena, baina esken niri egurtzen haute, egun guztia neurriekin goitita behiti eta sanidadekoak eta ez dakiz zer, eta ni itota nago. Ez dakit ez berdina den planteamendua enpresa handi batentzat edo enpresa txiki batentzat. Hien zaila da diferentziak ezartzen, baina egiten duzu hor, bereizketarik? Badago bereizketa bat, eta da enpresa txikietan normalean ez dagoela ordezkaritza sindikalik. Orduan horrek ekartzen du zailtasun bat, eta da oso zaila dela langileon ikuspuntutik neurtzea zein den egoera enpresa horretan. Orduan, egia da lanketa berezi bat egin behar da enpresa horietan beharrezkoak diren neurriak ezartzeko. Eta gero aldiz baditugu enpresa handiak, hor badago ordezkaritza sindikala, hor zeregin handia dugu sindikatuen aldetik, baina ere administrazioaren aldetik ere kontrol bat egon behar da. Guk ikusten duguna da ez dela egia lan ikuskaritzatik edo institutu publikotik jarraipen handia egiten dela eta presio handia egiten dietela enpresei beharrezkoak diren neurriak betetzeko. Gu kontrakoa esaten dugu, lan ikuskaritzatik beharrezkoak den lan hori ez dela egiten, eta inkluso administrazio publikoak
izan beharko lituzken inspektore nahikorik ez dagoela, ez? Zuek, Imanol, aldarrikatu dituzue, adibidez, orain 50 inspektore gehiago. Horregatik, ez? Horregatik ez dugu, esaten duguna da, hori ez dela egia, ez? Enpresarien aldetik ez dela jasotzen presio hori, alde batetik ez dagoelako borondaterik enpresari eta administrazioen aldetik, eta beste alde batetik ez daudelako baliabide nahikorik jarraipen hori egiteko. Orduan nik uste dut ere, lehen aipatugun bezala, enpresarien aldetik badaudela errelato batzuk faltsuak direnak, edo beraien argudioak ez direla oso indartsuak, eta hori ezin dugu ontzat eman. Nik uste dut kustionatu behar dugula hori, eta askotan esaten dugu, enpresa batentzat segurtasun neurri guztiak bermatuak izatea ona dela, ez? Eta ez dela egon behar ekonomia eta lan osasunaren arteko dialektika bat, ez? Lan osasuna, langileon osasuna bermatzen baldin bada, enpresa horren funtzionamendua eta enpresa horren ekonomiak aurrera egingo du, ez? Eta gu pixka bat tesi horretan gaude, enpresariek egiten duten errelato horren aurrean. Manol, ez dakit lan istripuen inguruko sentsibilizazio azken urtetan aldatu den, pentsatzen dut, agian duela 30 urte borroka ez, indartsuago zenean eta sindikalgintza, agian lan istripuen gaineko kontzientzia handiago zela. Ez dakit kontzientzia hori jaitsi den, nire sentsazioa da zuek labetik ari zaretela saiatzen berriz lan istripuen garrantzia eta larritasuna mahai gainean eta erdigunean ezartzen, ez? Bai, nik ez dakit jaitsi den edo ez, baina egia da, eta hau da oso konstatazio bat, blokeatuta gaudela gai honekin. Izatea urtero 70 piko hildako Euskal Herriko enpresetan onartezina da, baina nik esango nuke ontzat eman dugun datu bat dela, ez? Eta normaltasun batekin ikusten dugula. Hau onartezina da, eta tendentzia honekin apurtu behar dugu. Horregatik Lab sindikatutik egiten dugun hausnarketa da urrats bat eman behar dugula, eta lan istripu hilgarriak agenda politikoaren erdigunean kokatu behar dugula, baina ez soilik hori ere, eremu sozialera eraman behar dugula. Horregatik ezinbestekoa da ere herri eta auzoetatik jendea mobilizatzea, hor ere fokoa jartzea. Azken finean langile horiek herri eta auzoetako bizilagunak direlako, gure lagunak edo gure senideak, ez? Orduan horretan egon behar da sentsibilizazio lan bat, benetan gizartea aktibatzeko, askotan esaten duguna da, mugimendu feministak lortu duena eraso matxistekin ere, lan munduan lortu beharko genukela, lan istripu hilgarriak eta lan istripu guztiak salatzeko, eta hori da, hain zuzen ere laben apostu, urrats bat ematea, mobilizazioari dagokionez, benetako aktibazioa lortzeko, ez? Eta hemen egingo nuke aipamen bat, pasaren astean Arrosadian hil zen langile bat, baina ez dugu ezer entzun enpresarien aldetik eta ez dugu ezer entzun gobernuaren aldetik. Langile bat hiltzen denean ematen du ez dela ezer gertatu, eta hor egon beharko zen gutxienez adierazpen instituzional batzuk heriotza horiek horrien inguruan hausnarketa batzuk planteatzeko, eta ikusten duguna da esan bezala ez dagoela borondaterik, eta ez baditugu aldatzen gure jarrerak, ez baditugu aldatzen politikak eta istripu hauen aurrean dugune jarrera, esan dezakegu emaitz berdinak izango ditugula etorkizunean, eta gu ez da gaude prest egungo zifrak, egungo datuak, egungo realitatea onartzeko. Nolabait, istripuak agian ez direla hain istripu, baizik eta, ez? Dagoen egitura baten ondorio bat, ez? Beharrezko ondorio bat. Imanol, aipatu duzu, ari zaretela saiatzen hau erdigunean jartzen eta sustatzen kontzientziazio hau, eta zuzen ere galdetu nahi nizun bukatzeko, orain dator maiatzaren bata, egin zenuten prentsaurreko bat, oker ez banago atzo, zer aldarrikatuko duzu maiatzaren bat honetan? Guk esaten duguna da, egoera jasanezina dela, termino ekologistetan baina ere sozialki, eta beharrezkoa dela urratsak ematea egungo egoeratik pasatzeko. Horregatik guretzat ezinbestekoa da mahaiaren gainean proposamen bat jartzea. Eta saiatu gara proposamen eraginkor bat mahaiaren gainean jartzen,
eta ondorioz maiatzaren lehenean aldarrikatuko duguna izango da banaketa hirukoitza. Guk esaten duguna da enplegua banatu behar dela, eta horrekin batera sortuko den enplegu hori eta lan horiek duindu behar ditugula, benetan bizitzaren garestitzeari aurre egiteko. Horrekin batera esaten duguna da zaintza lanak ere banatu behar direla, ikusten duguna da, administrazioak ez dituela aintzat hartzen eta horren ondorioz lan errentetatik kapital errentetara pasatzen ari garela, prekarizazio bat ezartzen ari dela lana harremanetan eta ezinbestekoa dela horri heltzea, horren inguruko banaketa eta aitortza bat egitea, baina horrekin batera ere esaten dugu erabat ezinbestekoa dela erreforma fiskal justu bat garatzea. Banatzeko langileok sortzen dugun aberastasun hori, eta horretarako borondate politiko bat egon behar da, eta horretarako mobilizazio sozial eraginkor bat izan behar dugu aldarrikapen horiek erdigunean jartzeko eta lortzeko norabidean jartzeko. Orduan, hori izango da maiatzaren lehenean egingo ditugun aldarrikapenak, aldez aurretik apirilaren 28an lan osasunaren nazioarteko egunean mobilizatuko gara ere, eskatzeko langileok lantokietatik bizirik itzuli behar garela gure familiarekin, etxera, eta nik uste dut batozela egun mugituak eta egun horietan erakutsi behar dugula mobilizaziorako prese gaudela eta etorkizunean ere izan behar dugun konpromiso horrekin ere irmoa garela. Norabide horretan lan egiten ari gara, zan bezala niretzat plazer bat da beti maiatzaren lehenaren mobilizazioak iragartzea, egin batean horrekin batera mobilizazio pilo bat eta aktibazio sozial bat iragartzen duzulako. Nik uste dut hori dela bidea eta animatu behar dugula jendea eta langileak egun hauetan mobilizazioetan parte hartzeko eta gure konpromisoetan irmoak izateko. Hortzen lan istripuen gaineko erradiografia txiki hau eta maiatzaren bateko data hori buruan izateko eta LAB sindikatuak egiten duen banaketa hirukoitzaren aldarri hori. Mil esker handit, Imanol Karrera gurean Nafarroko LAB sindikatuko bozeramailea. Mil esker gaur goizen gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei. Ikus ditzagun orain Iruñerriko udaletako berriak. Uharterekin hasiko gara. Uharteko udalak txoke neurri batzuk jarri ditu martxan gas eta elektrizitatearen kostuaren igoera desproportzionala arintzeko. Udal kontuak modu kezkagarrian kaltetzen ari baitira. Uharteko udalak erantzukizunez jokatuz aldi baterako zenbait neurri abiaraztea erabaki du. Gas eta elektrizitate prezioen igoera desproportzionala arintzeko asmo horrekin. Zerbitzu teknikoek energiaren garestitzearen inpaktuak dituen deribatu guztiak aztertu ondoren, berehala murriztuko dute argiteria publikoa inpaktu txikiena izango duten eremuetan. Uharteko udalak era berean aurrekontu parte hartzaileak egiteko prozesu bat martxan jarri du, 60.000 euro nola gastatu erabakitzeko. Jarduera ezberdinak apirilaren 26an, maiatzaren 3an eta 5ean izanen dira. Goazen Oltzako zendearekin. Abiadura handiko tren linea berriek eragindako Arabako eta Nafarroako toki erakundek sinatutako manifestuari atxikitu da Olatzko zendea. Horretaz gain, autodefentsa tailerrak antolatu dituzte. Atzo izan zen lehenengoa eta bihar izanen da bigarrena, 11etatik ordu batara, 16 urtetik gorakoentzat izanen dira. Ororbiako kulturgunean izanen da, Kiribilenearen eskutik. Eta apirilaren 24 arte defendatzaileak Mujeres que Transforman esposizioa egonen da ikusgai Ororbiako kulturgunean. Defendatzaileak eraldatzen duten emakumeak aietiren kanpaina bat da. Egunero eta mundu osoan giza eskubideak defendatzeagatik bizitza jokoan duten emakumeen ekarpena ikustarazteko egina.
Kanpainak erakusketa bat eta buletin batzuk ditu. Mugarik gabe Nafarroatik erakusketa hau itzuli eta berregituratu nahi izan dute gaztelania zein euskaraz eskuragarri izateko. Eta bukatzeko Iruñea. Maiatzako lehen astean, Iruñeko udalak eta Iruñeko udaltzaingoak abian jarritako polizia komunitarioa zure Zibiboxean programaren arreta pertsonalizatua itzuliko da. Aurrez aurreko arretarako hitzordua eska daiteke maiatzaren 2an Zibibox Iturraman, maiatzaren 3an Zibibox Mendillorrin eta maiatzaren 4an asteazkenean Zibibox San Jorgen. Udalak 340.000 euro bideratuko ditu desgaitasunaren, mendekotasunaren eta gizarteratzearen arloetan gizarte ekintzako proiektuetarako diru laguntzen deialdira. Maiatzaren 9an amaituko da eskabideak aurkezteko epea, eta modu telematikoan egin beharko da, udal egoitza elektronikoaren bidez. Iruñeko udalak berriro ekingo dio auzoko foroen deialdiari, kasu honetan 2 hitzordu berrirekin. San Juan, apirilaren 28an eta etxe bakoitz, maiatzaren 11an. Auzoko foroak Iruñeko udalak antolatutako elkarrizketarako guneak dira. Herritarrek bere ingurune hurbilenari buruzko proposamenak egin, kontsultatu, ekarpenak egin eta informazioa jaso dezaten. San Jorge auzoak bere jatorria eta historioa gogoratzen ditu argazki erakusketa baten bidez. 1957 eta 2000 arteko 133 irudirekin. Zibibox San Jorgek erakusketa hau hartuko du maiatzaren 8 arte, auzoko bizi lagunen lankidetzaren emaitza gisa. Mil esker gaur hortzegunean horre egoteagatik, bihar gehiago. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.